Inkei buruz kontatuko dizuet. Inkak nekazariak ziren, eta ere artisauak. Atahualpa azken erregea armada asko zuen. Francisco Pizarro bere armada espainolarekin Inken hiria suntsitu zuen. Nik Ipar Amerikari buruz kontatuko dizuet. Ipar Amerikan hainbat tribu bizi dira. Inuitak, basamortuko biztanleak, Lautalandietako indiarrak eta horrelako asko. Guk azken hilabete honetan Antzinako Amerikari buruz ikasi dugu eta hainbat abesti ikasi ditugu. Mississippi Yukon, Kolon Amerika eta horrelako asko. Ni Lautalandietako indiarrei buruz egin dut bloga. Lautalandietako indiarrak oso famatua zuten bufaloaren ehiza. Bere azalarekin jantziak egiten zituzten eta zapatak. Lautalandietako eskulturarik famatuena totema da. Lautalandietan bizi ziren tipietan eta lekuz leku bizi ziren. Nik Hego Amerikari buruz hitz egingo dizuet. Hego Amerikan bizi ziren aztekak, maiak eta inkak. Inkei bizilekua zen Titikaka. Eta Amazonas ibaia dago. Ni euskararen egunari buruz idatzi nuen. Mr. Johnen gelan asmakizunak eta txisteak egin genituen. Jaionaren gelan plastilina. Amaiaren gelan margoketa. Helenaren gelan margoketa tenpera. Eta Arantzaren gelan maiokoak. Ni indioen buruz idatzi dut. Amerikan jaioa Europara joan horretik bertan bizi ziren pertsonen ondorengoa zen. Gustatu zaizue?